Iñaki Lasa, pianoan, Imanolekin berarekin urte askoan musikalagun izan zen, Ordiziar, piano jole handia, Carlos Jimenez, eta kantuan gaurko saiorako propio osatu den emakumezko zortzikotea. Mari Jose, Izarra, Libe, Oiana, Miren, Ageda, Feli eta Axur. Arratsaldeon eta ongi etorri denoi, kontu kontari, kantu kantari saiora. Auzotarrek osatua, auzolanean sortua, auzotasun korapiloak estutuz, zuentzako prestatu dugun saioa. Izan bedi gaurko saioa hau berriki joan zaigun, eta garai batean, orain dela urte batzuk, hemen Garinen bertan, bere sormen lanak bertakoei eskainiz, izan genuen poeta handiari eskainitako omenaldi xume bat, Joxan Hartzeri eskainitakoa. Eta izan bedi, 2017an, auzotik joan zaizkigun, baina gure oroimenean bizirik ditugun auzotarrei eskainitako omenaldia. Patxiri, Rashidi, Jose Manueli eta Lourdesi eskainitako omenaldia. Goxo, prestatu dena eta imaginatu asto bat. Eta itxi begiak eta inoiz alakorik ezagutu badezu eta imaginatzerik baldin badezu, imaginatu 8 bat. Eta Iñaki, noiztik ipuinak kontatzeko zaletasuna? Oain dela urte batzuk, oain dela 20 urte lagu batik esan zian aberre kontako gitu numentzako eta hasi nintzen holaxe eta kontatzeko gogoa eta pixkat hasi nintzen egiten eta kontatzen da holaxe, ordutik. Umei kontatzen jarduten zara, nori jasoak ipuinok? Etxeen eta gero lehitutako eta internetetik jasotako. Dagoeneko zabaldu dituzue begiak? Imaginatu 8 bat, imaginatu asto bat, eta imaginatu 8a eta astoa elkarri zirika, elkarri kantari. Aurreneko, bai. Aurreneko kontue edo kontakizune berez bertso batzuk dien. Hau preparatzen hasi ginenen, bertako kontu, edo bertako transmisioa pixka bat landu nahi izan. Hok die, bertso die, goa Itona zanak, Itona Luis zautu zen duen batzuk, gazteek ez, baina zahartxeok bai. Goa Itona zanak kontatzen zituen, kantatzen zituen etxeen, ez da, eta guk ikasi egin zen. Gutxi gura bera, gero nik ebali ditu da umentzako emanalditan daula. Ipui bertxotan kontautako ipui moduko bat da, pasaizo bat. Bertxo oso zarrak die, kataunen jasota dare. Baina izan behar nahiko berezie, beste kultura batzutan animalik azaltzen di hizketan, baina bertxotan oso gutxitan azaltzen omen di. Eta hemen azaltzen di astoa eta otsoa, astako eta otsako. Naparraldetik hauentzet horren, astoa zagiarrokin kargauta. Da, biden otsoekin topo egin. Eta ala bildurtu bentzan astoi, da, holak kantoa bentzion otsoa egin. Agur, otsako, eta otso. Ongi etorri astako, asto. Baldin egarri, baldin baago, badiat ardoa pranko. Enau bat ere egarri, gozeak ia epaki, ire buruta, belarriekin egingo nikek afari. Orduan bildurtu mentzan, astoa. Oino astoak tontok ematen du, baina ez di izaten horren tontok. Han gertu, mentzun errutia dio, eta eskago mentzion, bertso hau ezken duen jaso, bada holako bertso hau kontatzen duen bertsoa, baina guk ezken duen jaso. Aber, utziko zion, jan aurretik, hil aurretik, azkeneko mesea entzuten. Otso horrek, baietz.
sartu hementzan, astoi, ermita, da, guztu mezatan, momentu hortan omentzen eta sartu hementzan ermita astoa, da, barroa sartu zanen, atzekoan gigankak altxau, eta braz joatea, eta barrutik itxi hementzun. Da, ala, otsoa kanpon, eta astoa barru. Da, otso, kanta omentzien kanpotik, omentzio. Asto zarra mugizu, sobre gehiegi dakizu, nik urrena harrapatzen zaituan leku, bezaiken zungo ez dezu. Astok barrutik, otso zarra azie, gaztetan gaizki ezie, beste batean jango banauke, gaurko badia bizie. Hala, meza hau ere, batzutan ez ematen mezea bukau berdonik, baina bukau bentzan, da, hala egiten bentzan jende guztiek kanpoa, da, otsoa ikusi zuenen, otsoa akaba bentzua. Etzien ekologistak ordungo, hala, astoa bizik eta otsoa akauta. Horreze bukatzen da historia. Hau biziko. Txikia du haizea, txikia auzoak. Txikia du argia, txikia auzoak. Txikia du negua, txikia auzoak. Eta txikiak biltzen du hotzmineko sua, egur bustiaren irri horri urria. Eta txikiak biltzen du nekearen izerdia, eskulatzaren hazi etxia utxia. Txikia nimino lausoa auzoa, bide hartzean irriste egiten dio arrats ustuari auzoak. Eta badator, haundi erraldoi, begirada jolastia, mendimuño belardi eder, aran saltarietan barna, badator, erritmo itoan badator, bere burua txiki uste zuen, begirada jolastia, haundi eta erraldoi. Beso artean munduak abitzen zaio, eta auzoa osorik. Batez ere beso artean, auzoa osorik kabitzen zaio. Hori da txikiaren haunditasuna, begirada baten beso artean, osorik kabitzeko gaitasuna.
osorik auzoa. Arratsaldero, Txomin eta bere lagun taldea herriko enparantzan biltzen da. Beti izaten dute planen bat edo beste elkarrekin egiteko. Egun batean, zeruari begira zeudela lagunetako batek zer esan zuen. Ara, arbol hartako xoxokabia. Zeatik ezkea arbolan punta igotzen eta ikustenea xoxokumei jaiodan. Hala, Txomin abitu zan lehenengo. Baina lagun batek ze esan zion. Txomin, hobeto eze, zuzean baldarrakin, hanka bat igotzeako, erori igozea. Hobeto ez. Eta Txominek buelte eman eta lehen zeon bankuan xerita, pentsako jarri zan. Handi gutxia aspertzen hasita futbolen jokatzea pentsatu zuten. Eta Txominek jokatzen hasi aurretik ondo pentsatu eta etxeako bidea hartu zuen. Ni gaur portero jokatuko dut. Eta portero jokatzeko jantzi zituen bere kamisetea, praka luze akoltsatuk, guanteke medialuna horitakok eta preparatu zan pronto. Baina bere lagunek seitun esan zion. Txomin, hobeto ez. Porterin jarri orduko, hankazpiti sartuko dizue baloia. Hobeto ez. Hala, Txominek lagune ikasoin eta etxeako bidea hartu zon. Baina, etxeako bideen behai asko gustatzen zitzaion neskatua ikusi zon. Eta esan zion, gaur esan indar diot asko gustatzen zaitela. Baina, Txominen lagune ingurunta esan zion. Txomin, hobeto ez da okurriture. Itzerdi bat esateako gorri jarriko zea eta pentsatuko do, kalamidadi utxeziala pentsatuko. Txomin, hobeto ez. Txomin, desesperatzen hasita zeon da etxea dituzan. Txominek anai txiki bat dauke, oso txikie. Eta bazo noitura lokartu aurretik umei muixo ematekoa. Urbildu zan, sehaska eta bere lagune ondon. Esan zion, Txomin, hobeto ez. Muixo ematen baldin badiozu esnatu ingo da eta garrasik hasiko da. Txominek bitan pentsatu eta igual arrazoi izango dut, eta bazpare etzion musik eman bere anaie. Txomin nazka egiten hasita zeon, eta pentsatzen hasita zeon lagun horri zerbait esan behar ziola. Lagun horren izena lotxa da, eta azkeneko egun hauetan behin eta berriro errepikatzen dio bere buruari esaldi berdine. Bihar ez diot kaso ikengo. Bihar. Esaiozu euriari berriz ez hozteko, esan bakar dameari gaur ez etortzeko. Na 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 na
Hauxe da gaurkoak eman duena. Kontu kontari eta bertso kantuan Iñaki Lasa eta Ekaitz Goikoetxea. Pianoan artista Carlos Jiménez. Ilargiaren parera iristen den izarra, Libe Galparzero. Kantuan lagun, Jesus Mari Lasa eta Paco Lasa.
hitzekin jolasean, Irati Goikoetxea. Eta izugarrizko lana egin duen eta gaurko propio sortu eta bide luzea opa diogun emakumezko zortzikotea Mari Jose Lasa, Izarra Asurabarrena, Libe Galpasoro, Oiana Mendizabal, Miren Asurabarrena, Ageda Aramburu, Feli Odriozola eta Asun Asurabarrena.
dakidaniz gio, neria izango zen, ez zuen